Emakumeek ez dute soilik gutxiago irabazten, gainera gehiago ordaintzen dute. Ile apaindegian ikusten dugu, ilearen luzerak gutxi inporta du, sexuaren arabera ordaintzen da. Emakumeek gehiago ordaintzea tradizioa da. Berdin gertatzen da tindategi eta antzeko zerbitzuekin. Emakumeen alkondara hau azkarrago lisatzen da, gizonezkoaren hau baino, baina emakumeena garestiagoa da. Emakumeak 20 euro ordaintzeko prestaude, gizonek ez dute 13 baino gehiago ordainduko. Supermerkatuetan ere ezberdintasunik handienak higiene produktuen apalan daude. Desodorante bera 20 zentimo garestiago emakumeentzat. Xaflak 10 zentimo merkeago gizonentzat, produktu kantitatea bikoitza bada ere. Gizonezkoentzat gehiago saltzen dutela, eta horrek prezioak jeisteko aukera ematen diela diote. Baina zimurren aurkako krematan, emakumeen artean gehiago saltzen diren krematan, gauza bera ikusi dugu. Genero marketinga da, produktuaren emakume bertsioari tasa arrosa deitu dutena ezartzen zaio. Bidegabea den zerga horregatik, Estatu Batuetan kalkulatu dute emakume batek 1000 euro gehiago gastatu behar dituela urtean. Emakumearen gorpuak sufritzen duen presioa handiagoari botatzen diote errua, eta Frantziar gobernuak serio hartu du salaketa. Holanden emakumeen eskubideen ministerioak supermerkatutako produktuetatik bankuen mailegutara dena aztertzeko konpromesua hartu du. Eta ikerketaren emaitzak iritsi bitartean zuek badakizue, arrosa eta urdinaren artean beti urdina aukeratu.